Interesante. Bueno, oso interesgarria da, baina ez dugu denborik. Tiempo que estemos nosotros, pues tiempo que a la siguiente mesa. Urrengo mai inguruan, bueno, ostu egin diogu denbora pixka bat, baina bueno, gai berbera hitz egiten jarraituko dugu. Ikuspegia pixka bat aldatu egingo dugu. Ez dugu horren beste hitz egingo arrakalez, baizik eta estereotipoez. Baina gai guztia bekaterako dira, ze ari gara genero anistasunaz urrengo mai inguruan, izango ditugu hiru sektoretako arduradunak. Estereotipoak sufritzen dituztenak. Hau da, oso lotuta daudenak enplegu batzuk genero bati esleitzearekin. Maskulinizatuta daude, hoietaz dugun irudian behintzat, metalaren transformazioarena eta eraikuntzarena dira. Hirugarren aitzitik oso feminizatuta dago, zainketena da. Maria Jose Arangurenek Deustuko Unibertsitatearen Donostiako kampuseko eta erakunde harremanetarako errektore ordeak moderatuko du maila. Aranguren ha sido hasta este año. Aranguren duela gutxi arte orkestrako zuzendari nagusia izan da. Aurten arte, Lehiakortasunerako Euskal Institutuko alegia, garapen ekonomikoan, lurralde estrategian, klasterretan eta unibertsitatearen rol eraldatzailean aditua da. Hainbat errekonozimendu jaso ditu, hoien artean aurten bertan Gipuzkoako emakume profesional enpresari eta zuzendarien elkartearen Gipuzkoako zuzendaritza onenaren aspegi saria. Berak aurkeztuko ditu mailaren parte hartzaileak, emakumeak 3, nahi duzunean Maria Jose. Zure 3 maikide, Marta Epelde, Carmele Acedo eta Begoña San Miguel. Esker. Eguerdion, guztioi. Bueno, placer bat, gogoetako mai honetan partekatzea, horrelako luxuzko plantel honekin, 3 emakumeren plantenarekin, eta bueno, aurkezleak adierazi duen bezala, zentratuko gera honetan, mainguru honetan, gure gogoeta egingo dugu batez ere, enpleguen maskulinizazio eta feminizazio estereotipoetan. Vamos a profundizar en esta mesa pues en la feminización. Feminizazioaz eta maskulinizazioan sakonduko dugu mai honetan. Gaur egun arlo horretan ditugunak. Lehen Lidiak bere aurkezpen zoragarrien egin duen bezala, justizia sozialeko gai bada, genero berdintasuna lanean, eta baita ere eraginkortasun ekonomikoa, lehiakortasun eta ongizatea lortzeko. Sumamente relevante. Horregatik gai garrantzitsua da. Marta Epelde, Euskadiko eraikuntza klasterreko zuzendaria da, eta 16 urteko eskarmentua du eraikuntza arloan, eta baita ere prestatzailea da hainbat masterretan, graduondokotan, batez ere energia kontsumo hutsa duten eraikinetan, eta bar. Carmele Acedo Gil, beste muturrean, zerbitzu sozial integratuen CEO-a da, gizarte zerbitzu integratuen taldekoa, bateratu egiten du bere lana hezkuntzarekin batera, irakaslea da, eta baita ere enplegu familiarraren Europako Federazioaren kide da. Eta bezaletik Begoña San Miguel Altzola dugu, CEO-a da Ojar hemen, Trokelen eraikuntzan lan egiti arduen industria, Metaleko enpresako Bizkaiko Federazioko presidentea da, FVEM-koa, eta baita ere duela gutxi, 6 urte, saritu egin zuten, Gipuzkoako enpresa buruak saritu egin zuen, emakumen sarrera bultzatu zuelako Bizkaiako enpresa sarean. Diagnostiko bat lehen da bizi. Nola bizi duzue feminizazioa eta maskulinizazioaren estereotipoak enpleguetan, zuen lan arlotan? Eta ea esperientzia
zehatzikote duzuen, pasadizoren bat, partekatu nahi duzuena. Aurrera. Bueno, egun on denoi, mila esker gonbidapen honengatik, guk klasterretik beti esaten dugu, ikuspegi privilegiatua dugula. Gure erakundea eraikuntzan berrikuntza bultzatu nahi du. Hori da gure eginkizun nagusia. Nola betu gauzak, nola ezagutu gertatzen diren berrikuntza guztiak, guretzat privilegioa bada. Ze erakargarria baita ikustea nola hobetu daitezkeen gauzak. Zentzu horretan, mahai honetara gonbidatu gintuztenean, egia da gu garela aniztasuna ez duen parte horren ordezkariak, eraikuntzan 12% bakarrik dira emakumeak. Eta emakume horien 60% sektorearen barruan oinarrian 5 rol dituzte, batez ere administrazioan eta kudeaketan. Beraz, lehen Israelak esan duen bezala, astentzarenean banaketa egiten rolen arabera, azkenean beti ikusten dugu emakumen erdiak, baina gehiago bulego lanetan dabilela. Edo kontularitzan. Eta 6% bakarrik, 12 horretatik dago obretan. Hori da gure erronka handia. Hau da, obretan oso emakume gutxi egon izan garela beti. Gero bigarren zati bat, pertsonalagoa, sakondugu egingo dut horretan. Ze egia da, obretan, obra hutsetan, gordinean, denok hasi ginen gaztetan obra lanetan, baina gero ihes egiten amaitu genuen. Eta azkenean egia da, eraikuntza sektore lehiakorra dela, gogorra non, milioika euro mugitzen diren, margin ekonomiko handiak dauden, eta asko baloratzen da, oso gogorra da, eta azkenean oso lehiakorra. Eta aurrera atera behar dira eraikinak, azpiegiturak, exigentzia ekonomiko oso altuarekin eta oso produktibitate altuarekin. Beraz, uste dut hori ere dela gure arazoetako bat. Hau da, emakumeek eduki dezakegun balizko indar horrekin, behar bada eskuko lan batzuk egin ezin ditzakegula egin behar bada, edo atari zabalean egon behar hori, gogorra da, egunetik egunera. Eta gainera, gogorragoa da exigentzia hori emakumentzat, etengabe lehiatzen egon behar duzu negoziatzen, exigitzen, bilatzen, eta hori nabaritu egiten da. Ez dakit gai hau honi dagokien, baina nik batzutan nortasun gehiago izatea falta mota nuen, baina edo eztabaidatzeko edo oihu egiteko ahalmen gehiago edo genio txarragoa agian izan behar nuen nire obrako lehen urteetan. Eta indarra alde batera utzita eta klimatologia alde batera utzita, ni enengoen prest. Horrela jartzeko, aserretzeko eta horrela lanean hasteko. Eskerrik asko, Marta, Begoña. Testuinguruan jartzeko pixka bat Lidiak ere esan du. Emakumeen sarrera lan merkatuan eta inflexio puntua bigarren mundu gerran izan zen. Egia esan, Espainian geroago gertatu zela. 1975 hartzen badugu data gisa, esan genezake azken 50 urtean, industrian, emakumeen 18% bakarrik gaudela industrian. Eta prozesu kudeatzaileetan eta berrikuntzetan 1,2 jaisten gara. Eta gainera badago datu bat kezkagarria, ze mundu mailako foru ekonomikoak esaten du horrela jarrituzkero, 134 urte berko ditugula parekidetasunera iristeko 5 belaunaldi. 2030ko helburu jasangarrietatik harago. Beraz, ekintza asko jarri behar ditugu abian, hori azeleroi bat emateko. Hemen eserita gaude lau emakume, eta uste dut beharrezkoak izango direla urte hori guztiak. Ze zifra horiek benetan ikaratu egiten dute. Gero hitz egingo dugu pixka bat egon ditezkeen palanka horien inguruan parekidetasuna bultzatzeko. Tu sector es
diferente. Karmele, zure sektorea desberdinagoa da. Bueno, oso feminizatua da. Eta gustatuko litzaidake jarduera hori ezaugarritzea. Esatea zertaz ari garen hizketan zaintza hitz egiten dugunean. Berezi egin behar dira jarduera publikoan egiten diren zaintzak, hau da zerbitzu kartera baten mende daudenak, eta beste alde batetik daude enplegatzaile eta langile baten artean egiten diren, kontratupen egiten diren horietan. Jatorriek baldintzatu egiten dute nola iritsi ginen honaino. Bizkaia ez egingo dut, hori da gehien ezagutzen dudan egoera. 92ko larrialdi sozialeko planak emakumeak jarri zituen lanean eta zaintza arloan batez ere. Eta sarrera oztopoa ez zegoen prestakuntza beharrik, izan bartzen nuen emakumea eta zaintzen jakin. Hori errastaka eraman dugu urte hauetan guztietan. Beraz, jarduera honetan lan egiten dugun portzentaje eunekoa, 97%koa da gehien guztiak gara emakumeak. Erakundeetan, egoitzetan lan egiten dugu etxeetan, zentroetan, eta hor dago etxeko zaintza. Zenbat pertsonak lan egiten dugu Euskadin. 2023ko urtatuen arabera, 4.200 pertsona lan egiten dugu egoitzetan, 3.600, hau da, guk ere egiten datua enplegu sailetik, 3.600 etxeko laguntzan, eta etxeko lanetan, 9.000 pertsona, sektore batean, prekarizatu batean lan egiten, baina berezketa batzuk egin behar dira, hala ere. Bizkaiko hitzarmen kolektiboa da altuena estatuan. 26.300 euro irabazten du etxeko laguntza. Hernanin Gipuzkoan badaude enpresa hitzarmenak. Ez dago provintzia mailako 22.000 euro eta 29.000 30.000 euro. Uste dut 1.500 ordu bat izango direla. Bizkaia 2029an 29.000 euroan egongo gara. Egoitzetan soldata 26.357 eurokoak dira, 1.520 orduengatik. Ez dute lan prekaritatea adierazten, prekaritatea gertatzen da, aztertzen ditugunean etxetako lanak. 16.500 eurokoa 40 ordu astean etorian zabaldu egiten direnak. Beraz, bereizketa hauek eginez, jarduera arlo bada non eskubideak, elkarrizketa, publikotasunarekin zerikusia duen lan bada, baina ingurune pertsonalarekin zerikusia duen guztian, etxean egiten diren kontratazio hoietan, partikular hoietan, hor dago eskubideen haustura normalean urraketa. Europan ematen diren zerbitzuetan, Espainiak du ranking hau. Hau da, etxeetan lan egiten duten pertsonen 34 Espainian dago. Intermon, Oxfamen lan batean, 24 esaten du, etxeetan lan egiten duen pertsonen 79an, zerbitzu partikularretan jatorri atzerritarra dutela. Eta hauskortasunaren gai hau ere landuko dugu. Eskerrik asko, ikusten da Begoña, 3 arlo horietan, eraikuntza metal industrian eta askoz ere gizon gehiago daudela, eta emakumeak gehiago kudeaketaran daudela, eta zaintzetan desberdin dela. Bilaka ere ikusi duzue azken urteetan, azken 20 urte hauetan. Hau da, ikusten duzu estereotipo hauek handitu daitezkela, modu positiboan, bai edo ez, eta zeintzuk izan diren palankak, eta bestela, zein dira oztopoak. Nosotros sí que se ha notado un poco la evolución. Bai, guk ikusi ditugu aldaketak, nik duela 20 urte bukatu nituen ikasketak eta oso parekoak ginen.
baina aldea gero etortzen da. Pixka bate aurrak zaintzearekin ikusi dugun bezala, ez? Obratik ateratzen ditulako emakumeak, exigentzia maila horretatik ateratzen dituen. Eta egia da, pixka bat hor gelditu garela, ez da? Ez atzera ez aurrera. Ez dugu oztopo hori gainditu, non obra agertzen den unean eta gainera aurrak zaintzearekin nahazten den, postu horietatik atera egiten garen. Eta pixka bat pasatzen gea beste rol administratiboago batera, ez, bulegora. Zeintzu dira oztopa gure sektorean, naiz eta oso indartsua izan eta balio katea osoan 12% hartzen dugu, barne produktu gordinari dagokionez, eta 120.000 lagun daude enplegatuak sektore horretan, oso atomizatuta dago. Eta enpresa txiki asko ditugu, 10 langiletik berakoak ere bai. Berdintasun azterlan batzuk egin ditugu, eta enpresen eureko 36an etzegoela berdintasun planik, edo behintzat etzekiten, ote zeukaten berdintasun plan hori. Beraz, hortik dator pixka bat arazoa, ez? Alegia, enpresa txikia dauzkagu, oso anitzak, ere guztietako arazoak dauzkatenak, egunerokoan, lana aurrera ateratzea besterik ez daukate buruan, eta horregatik gaitasun hori murriztuta geratzen da, ez dago gure presentziaren sustatzen lan bat. Bestalde, gure sektorea ez da bat ere sexia, sentitzen dut gure lan hitzarmena oso ona da, indartsua, ordu libre asko dauzkagu, udako oporrak, gabonetakoak eta bar, ondo ordaindutako konbenioak dira, hitzarmenak dira, baina hori ez dago lotuta emakumeekin bakarrik, gaztekin ere bai, nahi egute zaran lan egin eta ezen kofradoreak izan, naiz eta soldata asko altuagoa den. Esan bezala, ez gara bat ere sexiak. Eta ze palanka dauzkagu, sexiago izaten saiatzea, adibidez? Ze sinetsita gaude, ez dugula sexi izan behar argazkian, sektoraren reputazioa deritzon hori, ez da? Hori hobetu beharra daukagu. Baina arrazoi ezberdinak direla medio, besteak beste langile falta, berrikuntza ezinbestekoa da. Obra hori oso gogorra da, baina behar bada hori aldatu behar da, ez barruan lan egitea, aurre fabrikazioa, eta pixka bat industrialago bihurtu dadin prozedura, eta zain beste obran. Badakigu ez garela insexiak, baina behar bada bai bihur daiteke pixka bat erakargarriagoa, ordutegien aldetik, kontziliazioari begira, guraldi kontuak direla eta beraz hori da gure palanka, baina guztietan lan egin behar da, ez da nahikoa fabrika handi batean hau egitea, ez ehun osoan txertatu behar aldaketa hauek eta teknologia erabili behar dugu osagai disruptore moduan. Eraikuntza arloan gu industrializatua, robotak erabiltzen ari gara, bere garaian beste tresna batzuk erabili ziren bezala. Orain digitalizazioa, eraikuntza industrializatua eta robotak horiek dira gure tresnak. Beti esaten zen, eskulanak kenduko zigutela, bai, egia da, baina ez daukagu eskulanik, ez dauzkagu langileak, ez dakit pareten maestreadorea den kasuan bezala, lan tamalgarria da, eta horretarako oso ondo etorriko zaizkigu robotak. Ez daukagu jendea obrarako, eta gainera uste dugu ongizatean ikuspektik gauzak hobetuko direla. Beraz hori da gure argazkia, une honetan. Beraz, argi dago palankak egon badaudela sektorea eraldatzeko, barruan eraikitzearena, besteak beste, gero eta eskaera gehiago dago gainera,
etxe bizitzak behar direlako, eta bar, estereotipoak genditzen lagunduko digutenak. Industrian, guk ere jendea behar dugu, eta ikusten ari garena da, estereotipoak apurtu behar ditugula, baina oso gaztetan. Ze ikusten dugu, naiz eta enpresak beten nahi dituzten, ezarrita dauden genero kuotak, ez soilik kuotak direlako, bezik eta erabate sinetsita gaudelako. Aniztasunak industrian gizarteko aniztasuna islatu behar dutela, hori ere horrela da. Azterlanak edo ikasketak aukeratzerakoan ja hor aldeak ikusten dira. Eta horri buruz badago azterlan bat, ez? Bigarren hezkuntzako ikaslei begira. 2 lanbide ematen zaizkie, psikologia eta ingeniaritza industriala. Unibertsitatera joan aurretik, galdetzen dietenean, zer den psikologo izatea, edo ingeniaritza industrialean jardutea. Nola definitzen dute lanbide hori? Psikologiaren kasuan adibidez, laguntzea, babesa. Iruditeria hori guztia daukagu emakumeari lotuta dagoena. Baina ingeniaritza industriala zertan datzan galdetzen zaienean, erantzuna da egitea, diseinatzea. Tekla horiek guztiak ukitzen dira, lotuago daudenak gizonen rolekin. Azterlan honetan aldiz, gero profesionalei galdetu zieten, 2 bilbidoietako profesionalei, eta galdetu zieten ze ezaugarri behar ziren. Eta estereotipatutako ezaugarririk etzen atera. Malgutasuna, entzutea, egitea. Hor nasketa bat dago, bien arteko nasketa bat, eta horrek ematen dizu irabazlea, irabazlea. Lanbideak ezagutzen dituzunean, ez dago estereotiporik, baina aurreko hautaketan bai, horrek ekartzen digu genero arrakala horizontal bat, eta emakume ingeniariak bilatzen ditugun horretan, ikuspegi ezberdin bat ekarriko luketenak, eta osagarri izango litzatekenak, ez ditugu aurkitzen, eta tailerretara jotzen baldin badugu, hor askoz emakume gutxiago dago. Eta arrazoia berbera da. Ikasleen estereotipo ez gain familiena ere hor dago. Ze industria gauza astun bada, zikina, koipea, gongo da lurren eta bar. Federazioan zertan ari gara gu orain? Industria gaztei hurbiltzen saiatzen ari gara. Hitzaldiak ematen dizkiegu, baina batez ere enpresetara bisitak antolatzen ditugu, eta gozamena da enpresa horietan ikustea Bizkaian, benetan, harrituta gelditzen dira, eta pentsatzen dute, baina nola, hau hemen egiten da? Coca-Cola latak Bizkaian egiten dira, zugarri iruditzen zaie. Beraz, ez ezaguna da, ez dakit sexia garen, baina ez ezaguna da industria, astuna gara zikinak. Baina metalean teknologia asko erabiltzen dugu, berrikuntza handia dago, eta nik uste dute alderdi hori erakutsi behar diegula gaztei. Oso garrantzitsua da, beraz erreferenteak egoten jarraitzea, hemen gaude, emakumeok hemen gaude. Baina utzi dazue esaten, kontrako alborapenean ere erreferenteak behar direla, gizonak beharrezkoa direla ingurune feminizatuetan. Adibide bat, 0-3 talde horretan gizonak behar ditugu. Aurroiek lehen fase horretan ikus dezaten partekatzen direla lan horiek, erreferente emakumeak eta gizonak behar ditugu. Carmele? Sino palancas, yo contaré, primero no representa un... Nien nator klaster batetik, erakunde batetik nator, kooperatiba batetik, 39 urte eramatzagu lanean, une honetan 640 lagunari garen lanean, euneko 45 emakumeak, 45 izango da, baina ardura postuetan sustatu dugu emakumeen lana, guk berdintasun planak egin ditugu,
baina hor ekintza positiborik ez da etorri gizoni dagokienez. Erantzukidetasuna ez dut ezer esango, hemen lan arloaz ari naiz. Christine Williams soziologoak termino bat erabili zuen 80. urtean, glass escalator du izena, eta esaten du gizon zuri heterosexualak profesio batzutan, lanbide batzutan sartzen direnean, adibidez osasungintza, hezkuntza eta gizarte lana, horietan sartzen direnean, orduan gertatzen dira glass escalator hori. Alegia, abantaila estrukturala gertatzen dira, soldata hobeak, postu hobeak, eta bar, eta bar. Teoria hori, 2013 urtean matizatu egiten du intersekzionaltasuna sartzen baitu, aditu berak. Sektore batean adibidez emakume migratzaileak sartuko dira, eta hor gizona sartzen baldin badira, ondorioa ez da ona izango. Joan den urtean OITek txosten bat argitaratu zuen, non zioen intersekzionalitaterik gabeko ikuspegi baten bidez gizonak erakartzen baldin badira, egoera, ondorioak ez dira egokiak izango. Emakumearen institutuak ere erantzun bera eman du, eta Udizar joan den urtean ikerketa bat egin zuen baita ere, eta hor esaten zen kontu zibili behar dela egiturazko erreformekin zaintzen arloan begirada ez bada intersekzionaltasunean sartzen, sexua, arraza, ezberdintasun sozioekonomikoak, eta bar, hortik ere etor baita daitezke ezberdintasunak hautaketa prozesuetan. Beraz, ez dago gomendio publiko bat esaten duena, ez ekarri gizonak zaintzen arlora, baina kontuan izan behar dira alderdi hori guztiak sektorea egituratzerakoan. Ez dakit galderari baute dagoen? De ellas, las tres. Si hay alguna pregunta. Bai, galderari balego, altxa eskua bestela ez zaituztego ikusiko. Bai, hor badago bat. Carmele, ¿podrías por favor? Bai, Carmele, zeintzu diren egokiak ez diren ondorio horiek gizona sartzen direnean sektore feminizatuetan? Gu, erakunde moduan egiten ari garena, eta proiektu jakin batean ere bai, zaintzen profesionalizazioa, zain zuzen ere, egoera konplexua bizi dute arlo honetako emakume askok, batik bat, etxeko lanak egiten dituztenak, non eskubideak ez dauden bermatuta, hor profesionalizazioaren bidean lan egin behar da. Alegia, pertsona horiek kontratu duinak lortu behar dituzte, elkarrizketa soziala zabaldu behar da, sektore horretan, eta horretaz ari gara. Christine Williamsek aipatzen dituen ondorioak dira, gizonak sektoreetan sartzen direnean, ardura postuetara igotzen direla, hau ez da oso zientifikoa, baina da ikusten dena, ez? Negoziazio mailetan, zaintza arloan lan egiten dutenen kasuan, hor ardurak gizonek hartzen dituzte. Erantzuna litzateke beraz. Estereotipoak gainditzeko aurretik profesionalizazioa behar dela, ez? Epe laburrean, bestelako erronkak ditugu, nahiko erronka dauzkagu, lan baldintzak duintzearekin, ez? Emakume ari naiz kasu honetan, 187 emakumeak dira. Eta zaurgarritasuna gertatzen da, eta baldintzak ez daude bermatuta. Beste galderarik? Consejero. Dice el lehendakari.
Igual micrófono, ¿le podéis acercar? Vale. Bai, mikroa mesedez. Lehendakari ordeak hitz egingo du. Galdera bat egin nahi nizue, baina enpresaren ikuspegitik. Hitz egin duzue, aipatu duzuen emakumeek nola ikusten duten sektore horietara sartzeko aukerak. Baina zuen errealitatera ekarri nahi zaituztet. Begoña, Marta, arduraduna zarete zuen sektoreetan. Enpresek eskuak edo ateak zabali dauzkate emakumeak txerta daitezen? Bai, erabat. Enpresa handiagoetan, Martak aipatu duen bezala, emakume gehiago dago. Behar bada, sail jakin batzuetan arituko dira, kalitatean, prozesuari lotutako lanetan emakume gutxiago dago. Baina enpresa handietan errazagoa da. Enpresa txikietan gauza bitxiak gertatzen dira. Behar bada, ez dira egongo emakumeentzat eta emakumeentzako eta gizonentzako aldagelarik. Txikietan dana oso tailerrekoa da, oso produktiboa da. Eta gainera, hor emakume hautagai asko ez dira egongo, mekanikari lotutako ikasketak egin dituztenak, ez? Eta, esan bezala, bitxikeria hori, ez da, aldagelak. Nik uste dute enpresak jabetuta gaudela, denok parte hartu behar dugula gizartean. Ez dauka zentzurik populazioaren 40%, gure talentua daukaguna, industriatik kanpo egotea. Aniztasuna hain garrantzitsua denean, Martek esan duen horri dagokionez, ezta? Aniztasunak daukan esan nahi horrekin. Ni ziur nago, baina uste dute orgakoa enpresa txikietan dagoela eta federazioko zatina garrantzitsua da. Bai, gure kasu antzekoa da. Duela 20 urte, sartu nintzen lehen aldiz obra batean, eta, gehienetan emakume bakarra izan naiz bileretan. Eta hor, eskuak zabalik ikusi ditut, laguntza ikusi dut, baina askotan neronen alborapena izan da, ez, ze txikia naizen, hainbeste gizonen artean, eta ez hainbeste oztopoak, berai jarritako oztopoak. Egia da baitare, bakarra zarenean, galdetu egiten duzula, zergatik ez dago emakume gehiago, tamainarena, esango nukenik ere. Nire ikaskiden edo nire lankideen askoren buruan etzegoen aurrera jarraitzea geunden leku horretan, ez? Lehenbiziko urte horiek bai egingo ditut, baina gero ez, gero beste sail batzuetara joango gara. Ez dauka zer ikusi hainbeste sektorekin, ez uste dute prest daudela, ez arduradun nagusietatik hasita arazorik ez dut izan sekula, baina egia da emakume asko ez daudela eta gure lana hain astuna gogorra izateak egiten du atzera egitea gero. Beste galderarik? Besteren bat ere, bai. Bai, galdera bat edo, hausnarketa bat. Aipatu zuen horren inguruan. Uste dut, gizarte honetan planteatu beharko nukela, ze lidergo mota dauzkagun. Askotan, emakumeok, eta behonde izula, hor zaudeten hoi, emakume baten kostua lidergo prozesuetan daukagun ispilua da, lidergo maskulinizatu bat. Eta lidergo femenino edo feministak ekarpen asko egiten ditu, ezta? Baina, hausnarketa hori ekarri nahi dut ona. Gizarte moduan egin beharra baitaukagu. Askotan dauzkagun arazoetan, beirazko sabaietan eta bar, zergatik gertatzen dira, zenbait kualitate, potentzialitate, aztertzen saiatzen garelako, emakume dauzkagunak. Esaten ari bai gara, emakumeok ekarpen bat egin dezakegula eta egin behar dugula, eta gure espaziok ere baldin badira, zergatik gizonek ere ez dituzte bere egiten dauzkagun, guk emakume dauzkagun potentziasunak. Ni erakunde txiki batetik nator fundazioa, eta
maila transversalean zeharkako hausnarketa hori egiten dugu. Adibidez, lidergo feminista jorratzen ari gara gure entitatean. Oso txikia da, barne hausnarketa bat edo eztabaida bat da. Baina uste dute kontu horiek ekarri bat ditugula ona ere. Oso komplikatua da, oso zaila da. Hezkuntzara jo behar da, jetxin behar da. Zenbaitetan eskalatu egin behar da, ikusteko zenolako lidergo eramaten ari gara erakundetan. Ezerken du gabe, balioa ematea dagoen horri, baina balioa eman baita ere ez dagoenari eta emakumeok ekartzen dugunari. Ni oso ados nago zurekin. Lehen aipatu dugun horregatik ere, lehen emakume haiek hain garrantzitsuak, inguru maskulinizatuetara iritsi ziren, hor erreferenterik ez zaukaten, eta orduan mimetizatu egin ziren gizon liderrekin. Uste dut nahiko azkar egin dugula aurrera, eta jada emakumeok gure buruari uzten diogu garen moduan liderri izaten. Marcel Breik aipatu nahi nuke hemen. Alfak eta omegak aipatzen ditu berak, ze maskulinoa eta femeninoa aipatzen dugunean, hemisferio ezkerrekoak eta eskuineko hemisferioak aipatzen ditugunean, eta bakoitzaren balioak ditugun horri buruz hitz egiten dugunean, femeninoa eta maskulinora jotzen dugu. Berak alfak eta omegak aipatzen zituen, otsoek erabiltzen dituztenak, ze alfak izan daitezke emakumeak eta omegak izan daitezke gizonak. Eta hori da zu esaten ari zarena, ez? Aurkitu behar ditugu gaitasunak, batzuenak eta besteenak, eta ez dauzkagunak sustatu. Martak esan du, ez da, pixka bat gogorrago izan beharko nuken, ez da? Hori faltan hartzen dut, ze hori lotzen dugu gizon izatearekin, ez da? Islandian aldiz, badago proiektu bat, nun aurrak txikia direnean baztertu egiten dituztenak, zertarako rol batzuk lantzeko, hain zuzen ere generoari lotuak ez daudenak. Adibidez, neskak eramaten dituzte, esaten dute, venga, igo arbolatara, salto egin, borrokak egin eta bar, eta mutilak eramaten ditugu, femeninoago jotzen ditugunak. Baina baztertu egiten dituzte, apartatu egiten dituzte, banatu egiten dituzte, elkarrez epaitzeko, ez dagokizun zerbait egiten ari zarela ez pentsatzeko, eta gero elkartzen dituzte. Zertarako? Zuzen ere, esateko begira, zuk ez dezu hori egingo, nik egingo du. Zergatik, hori praktikatu dugulako, landu dugulako. Zer interesgarria, hausnarketa hori. Alegia, espazioa kombinatzea, femininoak eta maskulinoko askotan, ez da zenbaki kontua, zenbat emakume ditugun, zenbat gizon ditugun, baizik eta funtzionamendurako egiturak zeintzu diren, nola ari garen gidatzen espazio horiek. Erabat, ados, ez dakit badagoen beste galderari, badirudi publikoa animatzen ari dela, edo behar badago zetuta gaude. Bale, Marta Epelde, Carmele Acedo, Begoña San Miguel eta Maria Jose Aranguren.